Lehenik eta behin eskerrik anitz ona gonbidatzeagatik. El euskara unificado del siglo XVI al XIX izenburua hautatu dugu eta egin dugu erdaraz jarri zeren eta bestela uste baitu jendea berehala hasi litzatekeela galdetzen euskara batua hasigarren mendetik emerritzen. Ez alda euskara batua 20. mendeko gauza bat. Duda bat ere gabe orain eskoletan, institutu, unibertsitateetan eta irakasten den euskara batua da euskaldunok dugun bigarren euskara batua, zeren eta haren aurretik ukan bai genuen bertze euskara batu bat, orain ikusiko dugun bezala. Manu, beraz, zer da gaur egungo euskara batua eta lehenagokoa? Lehen da bizi neuk ere eskerrak eman behar dizkizuet, ona gonbidatu gaitu zuen guztioi. Eta berehala, hori izani berehala, erantzungo dio, horretza saiatuko naiz, Josok egindako galderari erantzuten. Egungo euskara batua, unifikatua, izatez da 70 urteetan, nik uste dut, hartutako erabaki konsensuatu bat. Ikusiz eta azkenengo hamarkadetan edo dekadetan edo beharra da lehenagotik lehendik zetorren euskara unifikatu batez ere literarioa hautsia zela eta nola esan dugu sakabanatua dialektoetan. Ikusi zenean ikastolak fundatu zirela, ikastolek behar zutela hizkuntza komun bat eta bar, hori 70 urteetan eta 8 eta bar estaltzen diaren inguruan hartu ziren zenbait arau, zenbait norma eta bar. Ordea, lehenagokoa, errene baita 16. mendean hasitakoa bertzera batekoa da. Orduko unifikazioa hein handi batez dator reformaren eta humanismoaren eskakizunei, imperatiboei erantzuteko. Hau esaten dugunean, sartzen gara iaztu zuzenean, humanismoan eta reforman. Hori da guztiz importantea. Jakina, orduan beharko genuke estudio bat, zer zen Leizarraga, nor zen Leizarraga, non bizi zen, ze situazioetan bizi zen, zergatik aurreteko joanak agindu zion egin zezan itzulpena eta zergatik egin zuen itzulpena. Hau kontua oso luzea da, apasionantea da bestaldetik, baina jakin behar dugu Leizarragaren itzulpena zetorrela guztiz bat momentu hartan egiten ziren itzulpenekin. Zergatik, esan berri dudan arrazoiagatik, bai ziren batetik humanistak eta gero humanismoaren barruan hau ziren reformistak. Alemanez egin ukan zuen hori Lutero, eta badak izuen Luteroren itzulpenak alemanerakoak ezarri ziola prosa aleman modernoari basea. Gauzatera egin zen, inglesez, frantzesez, ungarroz eta bat, eta beraz, Leizarraga bide hortan zikoan. Zerbezka luzatu egin dut nire esposizio. Leizarraga hori egin zuenean, beraz jarri zuen, Euskararen izan zitezken baseak. Euskararen prosa literarioaren baseak izan zitezkenak. Baina, niretzako behintzat tamalez, orduko bidea, reformaren bidea, gu biziaren paraje honetan, alegia orduko Nafarroako estatuaren inguruan eta zabalagoan ere, reforma edo protestanten espiritua eta reforma bera ebaki egin zen, zapustu egin zen. Horrek zer dakar? Horrek dakar, iaia berehala utzi zela lehenengo referente hura testamentuaren batetik testamentu protestantea bera eta testamentu protestantea itzultzeko erabili izan zen metodo linguistiko guztia albo batera utzi izan zela. Egia da gero, Axularrek eta Axularren inguruan eraiki zen tradizio literarioak segitzen diola nolabait, ez osoki Leizarragak
Leizarragak ezarritako oinarri edo estiloari edo moduari. Zer besterik esan liteke honetaz? Esan liteke nire ustez, alde batetik esan liteke, Europako hizkuntza moderno historioa dela, rustizitatetik kultur hizkuntza bilakatzerako bidea. Euskara hori hasi zuen Leizarragarekin, baina bidea geratu zen ebakita. Beraz, esango dut, osartuko naiz, horren esaten, Euskara dagoela oraindik egoera rustikoa. Eta diot rustikoa zentzu nobea, baina hor gaude. Bai, Leizarraga dugu pieza klabe bat. Zeren berak hartzen baitu Euskara batzeko kargua, testamentu berria eta erreformarako bertze obra tipi batzuk itzultzen ditu, baina lan hau Leizarragak ez du egiten berak bakarrik. Leizarragak dauzka lau laguntzaile, bata, bera bezala, Lapurtarra, Joanes Etxeberri, eta bertze hirurak zuberotarrak dira. Sanz de Tartas, Tardets, izen espaitakigu, eta Piarres Landetxeberri. Bortz persona hauek Nafar Eliza Nazionaleko kide dira. Ministro edota pastore protestante. Gogoratu behar dugu, ezen 1500 eta 12. urtean, Fernando Katolikoak oraino konkistatu gabe zegoen Nafarroa penintsular partea konkistatu zuela. Joan Hirugarrena eta Katalina erreginek Nafarroa kontinentalean iraunarazten dute gure Nafar estatua, baina konkistatik eta urte gutitara biak hil ziren. Hauen ostean, beren seme Henry Bigarrena da gure errege, eta zorionez Margarita Nafarroakoa deituko zenarekin eskontzen da. Joana Hirugarrenaren gurasoa hain zuzen ere. Berrikirekin dut, gaur bertan, batekin komentatzen duelat, bakizue Henry Bigarrena zangotzan jaioa zela, eta datu segurutzat eman dezakegu ezen euskaraz bazekiela. Beraz, Joana Hirugarrenaren aita ez soilik Nafarra, baina euskalduna zen. Eta nori berea eman diezaiogun, aitortu behar dugu ezen Joana Hirugarrenaren eraginez izan espalitz, Leizarragak ezin egin izan lukeela bere lana. Margarita bezala, ama bezala, aljaba ere Joana, oso pertsona kultuak ziren. Bertze hizkuntza batzuen artean, grekera eta latinera ikasi zuten bi emakume excepzional hauek ikasi zuten bai latinera eta bai grekera. Eta aita euskaldun izan da, ez nintzateke harrituko balin eta Joana ere euskara ikasi badu. Ez euskara batua gaurkoa. Nafarroa independenterako orduan euskara unifikatu bat, euskara batu bat, sortzen da gure egunetar arte iraun duena. Gaur egun normalean deitzen zaio Nafar Lapurtera. Manu, zertan, ikusten baita Leizarragaren obran, idazten baititu obratipiak ere, bata deitzen da ABC, hau da, zertan instruitu behar ziren reforma onartu zuten euskaldun edo Nafar haiek? Zertarko instrukzionea? Instrukzionea zen, arrazoi oso simple eta guztiz important bategatik. Reformistek diote jainkoarekiko harremana behar dela izan zuzen. Erran testamentuaren hitzaren bidez. Beraz, testamentua irakurri egin behar da, eta horrek esan nahi du, dudarik gabe, analfabetismotik irten behar dela. Baldin eta zerura iritsi nahi bada. Uste dut hori dela arrazoi erabat determinantia, baldin eta alako federik edo baldin da du. Hori batetik. Gero,
Gero gogoan izan behar da beste kontu bat ere, eta da betikoa da, lehen aipatu dudana, hau da, humanismoaren eta reformaren espiritu da. Humanismoa heltzen da, historia luzerik honetan zuen, humanismoa heltzen da Europan, ez dakit, data zehatzik ezin jarriteke, 1000 eta gutxi, edo 1000 inguruan, baina, eta heltzen da, hain zuzen ere, Europa sartua dagoelako alako situazio. Europa occidental. Sartuta dagoelako alako situazio nahiko beltz, ilun, kalamitoso batean. Peste beltza izan berria da, Elizak baditu barruan bere desmasia guztiak. Gero, baita ere, Mediterraneoaren bestaldean zera musulmanen aitzinatzea edo konkistak badatoz. Beraz, hor sortzen dira zenbait persona, zenbait gizon, batez ere Italia, zenbait gizon eta emakume biztan denez, batez ere Italiako hirietan berezian, Firenzen eta nola bai nahi dutenak bestelako espiritu batez munduari begiratu bizitza hartu eta badago hemen zera, nola esango dugu, paradigmaren aldakuntza erabat guztia. Lehengo iluntasunetik, lehengo beldurretik, lehengo kastiguetatik, lehengo sometimentuetatik, orain gizakia bera zentrotzat hartzen da. Eta hau guztia kristotasunaren barruan, esan ez, kristauak behar du, bere, nola esango dut, bere kapazitate afektibo, mental, moral, kreatibo, horiek guztiak eraman behar ditu bere azkenera, bere perfekzioraino. Hori da aldakuntza radikala, eta konturatzen dira, momentu hartan konturatzen dira, bazegoa da izan zela mundu klasiko bat, lehen da bizi mundu klasiko grekoa, eta gero hori guztia latinoek kopiatua. Eta uste dute horiek direla egiazko modeloak, lehen da biziko bi haiek. Eta Europako jente jakintzua, orduan esaten zen, nola esaten zuten, letren republika. Letren republika osatzen zuten Europan jende jakintzuenek, Erasmo eta Polakoak. Eta Margarita bera ere karteatzen zen Erasmoekin eta beste batzuekin. Beraz, bazuten, ez dakit nola lotuko da, zure galdera ja aspalditxo galdera zeiko gotik. Kontua da, Leizarragak berak egiten du hau guztia, abezedarioa jartzen du testamentuaren azken partean, hain zuzen ere Euskal Jente instruitu dadin, alfabetiza dadin, eta zuzenean bere buruaren jabe izan dadin. Eta jainkoaren aurrean bere buruaren jabe eta bere buruaren responsable izan dadin, eta ez beste inori bere egoera eta bere situazioaren errua jaurti. Ez dakit, erantzun dizudan, Josu? Horren arira nola baitere zen eta bortz personen artean finkatzen dute Euskal Herri independenterako Euskara batu bat, eta oso deigarria da, zeren eta hiru baitziren zuberotar, hiru laguntzaile, hiru ministro protestante, seme bana zedukatenak, eta hiru zuberotar hauek bidaltzen dute Leizarragana, seme bana bidaltzen dute Euskara ikas zezaten. Baina ez Euskaraz etzekitelako. Eta egoiten dira, Leizarragarekin urte bete Euskara ikasten. Beraz, argi dago, zuberotarari haiek, zeinek berez oso ongi hitz egiten baitzekiten, zuberotarrez, ikasten dute modelo unifikatua urte betez. Beraz, hor argi ikusten da, badagoela gogo bat, Euskara izan dadin Nafarroako hizkuntza nazional bat. Ez bakarra, zeren eta behar ere, nolabait ere, likaturik baitago gurekin, Baskoniarako ere bertze hizkuntza unifikatu bat ere prestatzen da zeinbaita behar nesa. Eta hortara ere, ikusi dugu lehen, aipatu baitute goizean, nola barnez itzulpen batzuk eta egiten ere laguntzen zuten. Baina, lehenik egiten da Euskara itzuli, ezen ez behar nesera. Hor, gauza kuriosoa behin bada. Duda bat ere gabe denbora hartan, Euskaldunak ez ziren sentitzen bat ere minorizatuta. Baizik eta Euskaldun normalak ziren,
herri nazione erdi konkistatu batean, baina persona librea. Oso ongi zekiten euskaraz, Leizarragak eta bertzelaguntzaileek unifikatzen duten hizkuntza hori, badakizue protestantek egunero Biblia irakurtzen dutela. Zuek imaginatu baldin eta guk iraun bagenu protestante, nahiz eta askotan protestatzen dugun, iraun bagenu protestante, imaginazazue, 200 urtetan, iaia 5 mendetan, Euskaldunen etxe guzietan testamentu berri hori, zen eta protestanteek itzulpen bat ongi egiten denean, normalean horri atxikitzen dira, ez dute bertzerik egiten. Eta euskararen kasuan nola testamentu berria Leizarragak egin zuen baino hobeki egitea ezina den, orduan duda bat ere gabe hori izan litzateke euskaldunen etxeetan egunero pasarte batzuk irakurri litzatekeen hizkuntza. Eta hortara gaur egun seguazki ere eduki izan genuke hizkuntza unifikatu bat zeharo normala, non edo hizkuntza bat zeinek eskaituen obligatzen beti ere haren alde borrokatzera, haren alde negar egitera, eta oain batez ere geratzen den Euskal Herri honetan, geratzen den Zatino honetan oso emanak gara negarrari eta hori etzen existitzen. Erran nahi dut, laur mendetan guk eduki dugu komplexurik gabeko hizkuntza bat. Baina badirudi Euskaldunok eta Nafarrok ere Alzheimerrek jotako gizartea dadukagula. Zenta bai Nafarroan eta bai konkretukiago Euskal Herrian, Euskal Herria tipiago baita Nafarroa baino, Euskaldunek orobar ez dakite estatu independente bat eduki dutenik. Eta Euskaldunek ere ez dakite Euskara unifikatu nazional bat eduki dutenik ere. Leizarragak hasitako bidegura berhartu zuten kontra-erreformako Euskal idazleek Frantziak Ipar Nafarroa konkistatu ondoren ere jarraitu baitzuten idazten Leizarragak finkatutako modeloan oso diferentzia tipiekin. Eta aipatu behar dituz, eta hauetarik bakoitza behar bailuke kale bat, behar bailuke plaza bat. Hor ditugu, 17. mendetik, hasieratik, Mater, Euskaldun Berria, Etxeberri Zigurukoa, Haramburu, Atxular, Pubgo, beste Euskaldun berri bat. Harizmendi, Gazteluzar, eta hurrengo mendean dugu Etxeberri Sarakoa, Xurio, Larregi, Migura, Baratzear, eta 19. mendean Intxauspe, Diboazan, Joanategi, Arbelbide, Lapeire. Ez ditut denak aipatu, baina zentratuago naiz nolabait ere modelo berdinean idazten duten horiengan. Guztiek idazten dute, nire ustez, Leizarraga finkaturiko Euskara klasiko batuan. 20. mendean ere askok idatzi dute sistema unifikatu honetan, bai Nafar lapurteraren bidea hautatu dutena, eta baita ere Federico Krutbik bezalako klasiko zalea. Eta badirudi 21. mendean ere, badirudi batzuk ez dugula nahi gure tradizione literarioaren sua itzaldadin. Eta jendeari paso eman behin olen galdera, Euskara Batuaren kontra zaude eman, no? Irribarriak entzun ditut eta esan behar dut ez. Ni ez nago Euskara Batuaren kontra ez. Euskarak izan behar da unifikatua. Kontua da, batu hori nola ulertzen den, nola ulertzen ez den. Eta guztiz, iruditzen zait, Euskara Batua gauzarik asko egin duela. Zen frankismoaren ostean, bildu egin baitu jenterik asko, eta eman bertio, soluzio hori mistiko bat.
Baina, eta ere, uste dut, zenbait urte pasatu direla, 30 urte pasatu direla, eta Euskara Batuaren inguruan reflexiorik asko egin beharko litzatekeela, eta utzi beharko litzatekeela, halako, reflexioa esan dut, eta baita ere, kate motzean eduki gaituen edo akademiak eta beste zenbait personek utzi beharko luketela jendea ez dakit baketsuago edo eta kontribuzio zenbait egin ditzan eta bide bat aprobetxatuko dut Euskara Batuaren Sagasolak esaten zuen ajeak zituela. Ajeak uste dut biharamuna dela. Egia da, Euskara Batuaren biharamunean gaudela edo egon beharko ginetekela, baina zentzu honea. Hau da, egun erabiltzen dugun Euskara Batua baditu zenbait huts edo zenbait falta edo lehengoarekin alderatuz edo konparatuz. Eta hor betiko kontu esaten dugu, batetik lexikoarena. Gaur eguneko Euskarak falta ditu milaka eta milaka hitz. Europako hizkuntza kultu guzti hartuak, bere ganatuak, bere inkorporatuak dituztenak. Bigarrenik, sistema sintaktikoan Euskarak gaur egunekoak albo batera utzi ditu, nola esan duten, relatiboak, anaforikoak, eta jakina, hori dira, asmamen, inventu ikargarriak, gure espresio bideak, gure pensamentua azaltzeko. Horiz baldin badugu hartzen, izango gara, frase luzeak eginez relatibo batzea jarriz, jakina. Eta relatibo hartzea, frasea luzea denean eta relatiboa atzea jartzen denean, gure kapazitate mentalak ez du hori guztia aguantatzen. Egon behar dugu begiraia frase hori nora ote dugan, eta zarritan zentzua galdu egiten da. Zer besteri falta zaio, uste dut sistema berbala ere determinatuago, finkatuago jarri beharko litzatekeela, eta zenbait gauza txikiak dira, txikiak eta ez dira txikiak, orain egiten diren konfusio hauek potenziala inaktu denean eta impotentzia denean konfunditu subjuntibario ordez presente erabili. Hori guztiak, behar bada hizkuntza arrunt normalean, tabernakoan, etxekoan hori egiteke, baina jakina testu legislatibo batetan ari garinean, edo testu literario batetan, edo filosofiko batean, ezin diteke hori egin, eta hori horrela egiten dugu, eta zergatik egiten dugu, ez dakit. Ez dagoelako autoritate bat. Jakina, autoritateak hor ditugu, bena ipatu ditugu autoritate horiek, batetik, eta horiek albo batean utzi ditugu. Autoritaterik ez dagoen ezkero, bakoitzak egiten du, berak alduena edo nahi duena, ez dakit nora begiratu. Eta gero, badagoen ezkero, ez taldetik alako nola esango dut, haure kontu zibilia da hitzak otatzeko orduan, ez da, badagoelako autentizitate gisako zerbait, nik ez dut ikasi behar, dakitana nahiko bada, zer besterik alako gogorra datorkean esango dut, ez dut ikasi behar, lako zerbait dago Euskaldunen artean, beti ere Euskaraz ari direnean, zer jakina, frantzesez edo inglesez edo espainolez ari direnean, jakina, bestelako lege batzuk hartzen ditu. Eta hor bide batez esan dut honekin, minutu. Bai. Ez honekin esango dut, nire ustetan Euskalduna badituela bi harina, bata mundurako, egiten du, gauza kontu egiten ditu, eta gero beste bat Euskararen bidez ez dakin horako. Eta hori hortik ez baldin bagara ateratzen, Euskararen kontuak egin du. Gauzak serioski hartuko ditugu, hartitzakegu, hartuko ditugu, hartzen ditugu, edo bestela ibiliko gara betiko, Josuk esan duen moduan, betiko ibilaldiekin, betiko negarrarekin, betiko Madrid, betiko Paris, betiko ez dakizzer asuntoan. Eta hori ja da goaikarria. Goaikarria eta inora ez daraman asunto bat. Antzua eta esterila goitik behera. Me gustaría hacer un llamamiento a que recuperemos el euskara de la cuenca de Pamplona. Si la corte navarra no hubiese tenido que desplazarse a la Navarra continental con motivo de la conquista de Fernando el Católico, la lengua unificada vascona, en vez de haberse realizado en Iparralde,
lo habría hecho aquí, en la península. Entre estos dos autores que voy a mencionar, Juan Beriaín y Joaquín de Lizarraga, uno del siglo XVII y el otro del XVIII, finales, principios del XIX, hay 200 años de diferencia. Estos dos autores escriben exactamente igual en el euskera de aquí, de la cuenca de Pamplona, de Iruin Herria. Es una lengua muy próxima a lo mejor del euskara batúa, es decir, al batúa real, que se usa a diario, tanto oralmente como por escrito. Es decir, la mitad del euskara batúa es realmente pata negra, porque es real y porque es histórico, a pesar de que queda bastante camuflado por una ortografía. Bien, hay que recuperar la lengua de la cuenca de Pamplona, la que habría abocado en ser la lengua nacional de los navarros. No se trata entonces de desaprender ahora lo que tras grandes esfuerzos la gente ha ido aprendiendo, no. Se trataría de completar lo aprendido con lo mejor de la tradición representada por Beriaín, Lizarraga, los cuales, según ya mi cansada vista, escriben casi igual que los de la tradición continental, Leizarraga, Achular, porque lo importante es el léxico empleado y la sintaxis, el orden de las palabras. En esto, Beriaín, Leizarraga, Lizarraga y Achular son auténticos maestros. Tenemos, por tanto, una oportunidad de oro de forjarnos una herramienta lingüística como Dios manda. Tenemos el euskara batúa actual, cuya mitad no sirve para nada, y completar la mitad que nos queda con lo mejorcito de Leizarraga, con lo mejorcito de Beriaín, de Achular y de Lizarraga, y lógicamente completarlo con todo el léxico internacional, común a lenguas como el castellano, francés y sobre todo al inglés. El inglés y su ortografía clásica, idéntica a la que utilizaba Leizarraga en los términos grecolatinos, bien sabéis que de toda la producción que se hace en Internet, más del 50% va en esa ortografía clásica, sin mencionar el alemán, por ejemplo, que también lo hace. Os voy a poner un pequeño ejemplo, es muy fácil. Por ejemplo, un niño castellano puede perfectamente decirle a su padre: papá, ¿podrías darme los videojuegos que me quitaste ayer para que se los pase a un amigo? Pues bien, en el euskara batúa de Euskaltzaindia, si una persona, un traductor, tiene que traducir esto sin hacer trampas, tendría que decir: aita, eman zeniezazkidake atzo kendu zenizkidan bideo-jokoak lagun bati pasa diezazkiodan. Un poco raro, ¿no? Si queréis hacer alguna pregunta en euskera o en castellano. Bueno, desde luego cuando nuestros autores clásicos escriben, nunca es con la cosa de decir voy a escribir en euskera porque si no esta lengua se pierde. No, es simplemente ellos consideran el idioma una herramienta y los protestantes piensan al mismo tiempo, pues bueno, hay que traducir por motivos prácticos, una herramienta simplemente, eso es lo que es. Por motivos, quiero decir, para que la población se instruya, llegue a conocer la palabra de Dios, y no solamente eso, porque una vez alfabetizada la población ya podría pasar a escribir sobre otro tipo de cuestiones, pero sí es verdad, como te has comentado, que si toda nuestra literatura clásica en realidad es de muy baja categoría. Y sin embargo, para expresar ideas más elevadas, pues en temas religiosos y tal, pues sí, se ha podido tratar. Sin embargo, en la administración no. Hoy es el día todavía donde los textos administrativos se siguen haciendo, no solamente porque estemos conquistados, sino que se siguen haciendo principalmente en castellano, luego se traducen, por ejemplo, el boletín del País Vasco, etc., se traduce en euskera,
a un euskera que luego no se entiende, etc. O sea, ese tipo de dificultades que Manu mencionaba, que en otras lenguas se ha dado pues, el uso, por ejemplo, de adverbios, de pronombres relativos, de conjunciones. Claro, es que aquí ha habido desde principios del siglo XX, nació aquí, junto con las ideas nacionalistas de tipo de Sabino Arana, surgió un purismo, un pseudopurismo, que ataca directamente a 400 años de tradición. Se cambia la ortografía. De la noche a la mañana, todos los euskaldunes se convierten en analfabetos, porque no saben escribir. Aquí a la gente le parece que es muy fácil escribir kake, kiko, ku, todo con K, sase, siso, su, todo con Z, shashe, shisho, shu, todo con X. Al final, si os dais cuenta, cuando vemos un texto, una página escrita en euskera, a pesar de que estemos acostumbrados a hacerlo, suele hacer un poco de daño a la vista, porque una página en euskera parece como una caja de clavos. Claro, por ejemplo, cuando los autores clásicos escriben la C, luego la Q, son formas redondas, etcétera, que no llegan a cansar. Por ejemplo, los ingleses aceptan las palabras grecolatinas con la forma latina, ¿no? Luego tienen palabras populares donde sí emplean la K, etcétera, pero nunca abusan. Es decir, si cuando vamos a Londres, damos un paseo, hay cantidad de letreros en las calles y esos letreros, esa forma de escribir no hiere la vista. Si se hiciese aquí en Navarra, Euskal Herria, si se hiciese eso aquí, la gente tendría serios dolores de cabeza, porque es que es muy grave el hecho de cambiar la ortografía de una lengua, y luego es más grave todavía atacar la sintaxis que ha sido elaborada durante 400 años, aunque ya desde el primer momento lo hacen bien. Pensaban los autores, filólogos y tal, que Leizarraga se había inventado la lengua en la que escribía. Luego hemos descubierto cómo aparece un texto en Álava, de Lazarraga, y escribe, no voy a decir exactamente igual que Leizarraga, porque los verbos, por ejemplo, del nor y nor varían y tal, pero lo que es la sintaxis es idéntica, es decir, se trata de una sintaxis libre, de un euskara libre, que es justamente lo que le falta al actual euskara batua. Al euskara batua le falta la mitad. Le sobra una mitad y le falta otra mitad. Y justamente la gente se sobrecarga estudiando el euskara con formas que luego no va a tener que utilizar nunca. Y sin embargo, para sacar un pequeño título, para un pequeño trabajo y tal, se tiene que atiborrar la cabeza con formas inventadas, os lo juro. No aparecen en la tradición clásica, ni las formas verbales ni la mitad del vocabulario. Eso es gravísimo. Y luego ya lo de la sintaxis, justamente es un autor, si se ve cohibido a la hora de escribir porque le dicen, no, es que tienes que poner el verbo al final. Oye, por favor, que yo ya sé dónde tengo que poner el verbo. Igual que en castellano, igual que en inglés. Hay pequeñas variedades, pero aquí se ha atacado directamente a la estructura propia de la lengua, basándose en invenciones. Porque desde el primer autor, desde Etxepare, hay libertad absoluta. Durante 4 siglos y medio, los euskaldunes, cuando han escrito, no tenían una pistola en la nuca. Una pistola de tipo euskaltzaindia o comisiones parecidas. Porque, claro, hay autores que tienen que aceptar que sus textos sean corregidos por otros para poder evitar. Eso es gravísimo. Eso es un atentado a la libertad. Al euskara le sobra la mitad y le falta la otra mitad que se llama libertad. Una mitad solamente. Nuestros clásicos y todo el acervo cultural que nosotros tenemos, porque, bien, es muy bonito hablar de cultura vasca, pero, joder, es que nosotros somos europeos. Nosotros somos europeos desde siempre. Y nuestra cultura es la cultura occidental. Y nosotros, en nuestra lengua, tenemos que poder vehicular sin dificultad esa cultura universal, ya hoy en día. En un principio era europea, pero hoy en día es de ámbito universal.
Los euskaldunes no podemos jugar, como decías tú, a ser dos personas en una. Es decir, cuando yo hablo en castellano, entonces tengo mi libertad para expresarme como me da la gana. Pero si hablo en euskera, tengo que casi hasta vestir distinto, hacer otro tipo de actividades. Hombre. ¿Hasta cuándo vamos a estar aquí, Nafarro, a Oñez, no sé qué, todo el día llorando? Es que es triste. Y lo mismo, lo siento, pero es que en el movimiento abertzale es del mismo tipo, O sea, le sobra la mitad todavía, Le falta otra mitad. Simplemente libertad, normalidad. Pero ¿cómo vamos a tener una lengua o un Estado, ¿cómo diría yo? Normal, si los navarros y los euskaldunes no somos normales. Cualquier observador extranjero lo podría ver. Un Estado sometido, como es Navarra, tiene la obligación de liberarse. Y eso no se hace llorando. Y el euskera no se salva aprendiéndose de memoria cuadros de verbos para que te den un titulito. No, el euskera hay que utilizarlo. Y las demás lenguas también. Pero con naturalidad. Nadie nos va a venir a solucionar el problema. Es decir, nosotros somos los que decidimos lo que queremos ser. ¿Que nos jode ser españoles aquí y a otros les jode ser franceses? Joder, vamos a dejar de serlos. Por lo menos mentalmente. Pero aquí no. RCR. No, es que yo prefiero seguir llorando. Yo prefiero siempre tener un enemigo. Vamos a dejarnos ya de enemigos y vamos a construir lo que a nosotros nos dé la gana. Simplemente. Bueno.